Wikipediak honela definitzen du gaurko hitza. Bruselasa, izena. Bruselasa, Brassicaceae familiako Brassica oleracea espezietik eratorritako barazkietako bat da. Bruselasak landarearen zurtoinean agertzen diren begiak dira eta ehundura irmoa eta kolore berde sakona dutenean biltzen dira. Erdiko gunearen inguruko hostoek kolore horixkakoak izan daitezke. Zapore gozoa dauka, baina gehiegi gozten direnean, sufredun konposatuak askatzen dituzte eta mingotsak egiten dira. Bruselasa, azaren, azalorearen eta brokoliaren espezie berekoa da. A eta C vitamina, azido foliko eta zuntz asko dauka. Hiztegi ezberdinetan begiratuta, ez dugu sinonimorik topatu Bruselasa hitzarentzat. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Gure idazleen artean ez dugu hitzonen adibiderik topatu. Gauzak horrela, Anne Franken egunkariaren pasarte bat hautatu eta moldatu egin dugu hitza testuinguruan kokatzeko. Gaurko bazkaria patata eta Bruselasa zimurrez egindako eltze bat izango da.